Horregatik, hainbeste ordu eman ditut euskaltegietan. Aekako veteranoak. Vicente mentxe gaude, zu jarritan itentez, gezurra sanun getarin, ni baino lehenago zan atarin. Naste boraste, aztaketan aste, amezketarak, tirtarra. Gaztaina janta bota buzgarra. Itzak ederrago eginak baino. Berranak eder, eginak lander. Esana erraz, egina garraz. Zozoak beleari, Ipurbeltz! Bururik ez, txapela nahi. Egi askoren erregarria. Epelak hartuko dituzu. Neu nagusia la muturrak hautsi. Kaixo Vicente mentxe gaude, zu jarritan itente. Infernuko etxaia, Jesus. Tokitan dago. Urte askoan, txapelak askoan. Ustea, erdi ustela. Arraina hundiak jaten du txipia. Ezinak ez zulegerik. zure txaiarik handiena, zure burua lehena. Eintzak lota jango dekme. Jende derra, jindat ferra. Auskalo, junda auskalo. Felixen osaba drabasaren antena. Urria esan ta urria izan. Gureak egin du. Gureak egin du. Bideo hau eta beste asko ikusi nahi badituzue jeitsi gure apa, App Store eta Google Playen eskuragarri. Ez galdu, 1, 2, 3, 4 goazen! Goazen!